eta silarrezko antzarra Erika Elizari. Mezu bat hozkailuan. Ere izena Erika Elizari da eta guk aurkeztu dugun lana mezu bat hozkailuan izan da, ekaitz herriarekin batera. Mezu bat hozkailuan da dokumental bat, askok pentsatzen dute fikzioa dela, baina ez dena benetan gertatua da. Eta oinarritzen da nire esperientzia pertsonal batean. Topatu nuen orain dela 6 urte gutun bat, liburu baten barruan, eta bertan Feli delako batek mezu bat bidaltzen zion Josuri, eta maitasun mezu bat zen, aitorpen bat, baina esaten zion ez ziola esango aurrez aurre, baizik eta utziko zuela kuadro baten atzean. Eta, ez dakigu zer pasatu zen tartean, baina kontua da nik topatu nuela handik 30 urtera, mezu hori bera, liburu baten barruan. Hortik abiatuta, kontatzen dugu zergatik gordetzen ote ditugun mezu batzuk, eta uzten ote ditugun zoriaren esku edo. Mila esker, lehenbiziko gauza epaitu nahi dena, ekaitz herrera zagoela hemen, baina bion artean indegula. Eta bestalde, ikusi ez zuenentzako gure dokumentala da pertsona batek bidali gabe utzi zuen mezu baten ingurukoa. Eta, epaimaikidei eskerrik asko gure mezuare idatzen uzteagatik edo jende gehiagoren gana iristen horrela. Eskerrik asko. Eta oso pozik gaude egia esan. Gainera gertatzen dena da hona aurkezten zenean ez dakizula oso ondo beste lanak zenolakoa dira, ez dugu aukerarik izan horiek ikusteko, orduan ez dakizu zure lana mailan dagoen, edo azpitik dagoen, edo ez dakizu zeinen kontrari zaren lehiatzen, orduan sorpresa ere izan da. Eta motibatzen du, igual lehen ere pozik gaunden gure lanarekin, baina oin esaten duzu, igual datorren urterako ere ez duzte prestatuko dut, ez? Bai, motibatu zaitu.